Baigorria da sustrai. Azken errefusiatua Baigorritik joan da. Errefusiatuak irriño batekin agurtu du. Behin Damaskotik ihes egina, gerraren erdian, nunbait lur hartu behar zenuen, ta Baigorri alderdian, nere eltzeta, nere amantal, bihotza eta eskuak zabal, ardua behin abegian. Orain euskaraz hitz batzuk daude, zure ahotzaiztegian, aritu gara biok musean, aritu mozkorkerian, tazken eguna heldu daia da, musu batekin agurtu gara, zu irria aurpegian, ta nik malko bat begian. Etorrietan dena zenuen, bronkitisa ta ez dula, eltzekaria prestatzen nizun, babak patata tipula, zure irrifar